Bueno, duela 7 urte Itxu Beltze eta bi gestionatzen zuten gazteak atera egin ziren gobelako obrak zirela eta 7 urten zutenetik handik elkarrizketetan egon dira udalarekin apurro bat gestionatzen nola izango zen urrengo urteetan martxa jarriko zuten proiektua eta horretarako udalak etxe merkea esleitu ziren aktibo mantentzeko. Egia da aurre akordio bat sinatzea lortu zela, baina herriak ez du sumatu bere horretan aurre hitzarmen horren ondoriorik eta beraz nagusien etxearen okupazioarekin edo birjabetzearekin batera ikusten zen kulturaren ondarea dan eraikin honen okupazio bat eman alzela eta horregatik okupatu genuen Euskaltegi Zaharra. Herriaren aldetik egia esan da oso harrera epela eduki dugu, oso harrera polita, hurbildu da jendea, hurbildu dira herritar batzuk, batez ere jende nagusia, galdetzera, interesatu dira, pasa dira ametik, proposatu da lanketa bat egitea gure artean, orduan guk momentuz pozik, aste bat daramagu, eta momentuz ikusi dugunarekin nahiko pozik. Izatez hitzarmen hori daukana eta kontaktuan ibilenak Gazte Asanbladako kidak izan dira. Hau Gazte Asanbladatik asko zela eta godan proiektua da, azkenean ere okupazioa herriaren aldetik aldarrikatzen dugu. Orain artear udalarekin izandako harremanak oinarritu dira bi aldetik. Alde batetik saiatu dira jarri dugu asanbladatik kanpokoa den pertsona bat komunikazio hori aurrera eramateko, eta beste aldetik jaso duguna udaletxearen partetik izan da udaltzaingoaren erabilera absurdu bat, zen etorri izan dira birretan baino gehiago identifikazioak eskatzen eta bar. Hori da, azkenean jokatzen ari dela bi bandotara, nahi dugu zuekin harreman fluido bat eduki eta kontaktu bat izan, baina indarre represiboak erabiltzen dituzu horretarako eta izunen eta halako baliabide represioen baliabidea ere bai. Eta ikusten dugu apur bat kontradiktorioa, hori elkarrizketara mugatu nahi dute gurekin harremana, baina bestalde batetik indar polizialak erabiltzen dituztela gurekin harremanetan jartzeko. Guk jarri dugu pertsona hori harremana posible izateko eta horren bitartez egingo dugu eurekin berba. Itxu Beltze beti izan da herri mugimendu indartsu bat izan duen auzoa, eta azkenean auzo mugimendu horrek daukan indarra ere erakutsi beharra dauka. Esan daiteke Getxoko auzo langile bat garela, eta azkenean ere herri botere espresio guneak beharrezkoak dira bai kapitalaren aurka eta baita gure bizitzak gizartearen erdian kokatzeko, eta uste dugu azkenean gune autogestionarioetan lortu daitekeena da hori gorpuztea. Bizitzaren egunerokoan inziditu dezakegula herritar moduan eta ez dugula zertan delegatu gure boterea
soilik instituzioei gure bizitzak aitortuak izan daitezen. Eta gure bizitzaren alde borrokatzeko, horretarako antolatu beharra daukagu auzo langileetako bizilagunok. Momentuz egin duguna izan da astekako plangintzak antolatu, astero burutu ditugu egingo genituen ekimenak aste horretan zehar. Orain arte egin duguna pixka bat izan da, lekua txukundu, lekua garbitu, polito jarri, tailer batzuk egin formakuntza inguruan, eta horretaz aparte gaur osteguna denez, pintxopotea adonu dugu amendik, pintxoak egongo dira horrela oso politok, eta horretaz aparte asteburuan ere inauteriak direnez, herriarekin bat egiten dugu garatu duen plangintzarekin, eta han egongo gara, espero dugu ere ona jendea etortzea, ze musika egongo da, zer antolatuko da. Garrantzitsuen aurrengo astean garatuko litzateke eta izango lirateke plangintza bilerak eta gaztetxearen inguruan eta herriaren inguruan landu behar diren ideiak garatu, da landu, da finkotu eta horretaz beste gonbidatzea etorri nahi duen non hori guztiok gonbidatuta daude, animatzea Itxu Beltzetako gazteriari, baita herriari, baita eragilei gaztetxera hurbiltzen, espazioa denon artean eta denontzako espazio bat sortu nahi dugulako. Datorren asteetan, iraiak izan bezala irekita egongoa gaztetxea egunero, eta bere garaian esan zen bezala, har dezagun giltza.